Cristina, toma. Que no vayas corriendo, que si vienen ya entraré yo. Chica, ya que me subo arriba. Chichao el toldo. Echa ahí una grabación ahí a la camilla. Que te enseñen la carne. Que vamos a comer. Ahí pone bien clarito. Y sin excepción. Choricillos a la sidra. Ah, no, lo que podéis hacer es aquella callecilla. Sí, por detrás. Sí, tenéis que salir hasta allá, hasta la controlera de allá. Sí. ¿Qué podéis, ¿Pero dónde está? Por aquí, por detrás. Ya voy a ver. Igual os queda una chuleta, de verdad. No, pero vais a ver a... ¿La boleta? No, por ahí no. Sí, por la rica se queda, porque el camión de la basura suele pasar. Pero allá hay un escalón, ¿eh? No, por aquí. Ay, no te he preguntado. Hoy he estado desmontando mi cuarto literal. ¿La qué dices? En mi piso no has estado tú. Sí. ¿Sabes que tengo cuando tenía, o sea, tengo que las paredes eran fotos, no sé qué, y así. Pues claro, nos vamos del piso, la mayoría están ahí haciendo. ¿Cambiáis de piso? Sí, vamos, yo me voy. Claro, que se pide esto. No, la vez que se queda en el piso, no. Kaixo eta ongi etorri saio berri batera. Gaurkoan uztailak 17 buratako jaietako laugarren eguna da. Eta hona hurbildu gara bazkariak ezagutzera, bai Txosnetako bazkariak eta Peinetako bazkariak bizitzera eta gozatzera. Beraz, goazen ezagutzera.
Oian. Bueno, egun on, bikote, nortzu zarete? Ni Arantxa. Eta ni Iker. Eta Sugorritxoz naguneko bazkaria prestatzen ari zarete, ezta? Bai. Erakutsi alduzue? Bai. Etorri gurekin. Hemen daukagu hiru paellak egiten ari garela. Baita ere, hortik daukagu sorbetea, hitz egin ona. Bai, sorbetea. Jendea garbitzen. Hau ja dago, ja prest. Zein izan da prozesua? Ba, lehenengo egin dugu oiazkoa bota, Gero piperrak, gero piperrak eta gero oiazko saltza, Saltza, kaldoa. aldo bat egin dugula hor, eta Gero arroza. Arroza. Bai, eta orain itxaron behar dugu arroza egitea eta ya está. Bai, bota dugu orain, Hori da. itxaron behar dugu sukaldari. Sukaldaria Zenbat hortik minutu dago. itxaron behar dugu? 20 minutu. 20 minutu. Bueno, pues ja prest. Goze zaudete? Bai. Oso gozea dau. Bueno, eta esan duzu ere postrea, erakutsi alduzu de postrea, mesede? Bai. Guazen ikustera. Eskat zaila pasatzeko, baina bueno. Bueno, hemen daukagu gure hirugarren sukaldaria, deitzen dela Asier Majo, eta hemen dago hori, sorbetea egiten, bota diogu kaba, baita ere izozkia, eta hau da oian gure laguntzailea. Eta orduan zein da sorbeta egiteko prozesua, a ver? Pues primero echamos un poquito de cava, luego echamos el sorbetico y procedemos a echar lo último de cava. Eta zenbat pertsona izango zarete bazkarian? 110, más o menos, gutxi gora bera. Eta zaila da inbeste pertsonentzako sukaldatzea? Pues bai, egon bar garelako hemen oso goiz eta bar, baina bueno, jende honekin oso azkar pasatzen da denbora eta ongi. Bueno, sukaldaria, utziko zaituzte hemen, zuen saltza zaudete, Bai. eta espero dut ongi joatea bazkaria. Mila esker. Mila esker zuei. Agur. Mucho. Maravilla. Kaixo neskak, zerin naiteke, pixka bat? Bueno, hemen bazkariaren itxaropenean zaudete, ez? Imaginatzen du. Bai, hemen itxoiten orain iritsi gara eta jazta itxoiti pixkat. Gaur, laugarren eguna da, zer moduz joan zen atzoko eguna? Atzo, ni atzo ez nintzen atera, ezken egon, superkansatut. Atzo ongi, jende gutxi, herrikoak bakarrik, orduan ongi gustora. Eta zer espeduzue gaurko egunaz? A tope, bai, gaur a tope eta hori, festa asko. Eta zer bazkalduko duzu, badakizue? Paella, no? Bai, paella. Eta gero zer egingo da bazkal ostean? Egongo da kontzerturen bat uste dut, eta gero karro potea.
Bon, eskak, ba, disfrutatu asko egun hau eta bazkaria. Eskerrik asko. Aio. Bueno, norekin nago hemen? Leire eta Maialen eta gara Burlatako talde feministako kideak. Bueno, eta hemen hurbildu gara txosnagunera, ze hemen egingo zuek gaur ospatu egun feminista. Zergatik ospatuko duzu egun hau? Ba, ikusi genuen beharra duela urte batzuk Burlatako emakumeak elkartzeko eta gure artean sareak egiteko pizkatxo bat, orduan horregatik egiten dugu hemen txosnetan emakumeen bazkari bat. Bada egiten du, ja, 3. edo 4. egiten duguna, eta izaten nahi du nahiko arrakasta, osake bagaude oso pozik. Eta zein da, ze gitarau da gaurko eguna? Pues normalean hartzen dugu bermuta, gero egiten dugu talde argazki bat, gero bazkaltzen dugu hemen guztiak batera, bingo musikatu bat, eta gero, aurten badago aldaketa txiki bat, eta izango ditugu DJ batzuk, gero emakumeen etxean, hori da gaurko plana. Beti arratsaldean horrelako zerbait edo txaranga bat, edo DJak pixkat ere hori gure artean egoteko, emakumeak elkar egoteko eta ondo pasatzeko. Bai, hori da helburua. Eta bazkaltzeko zer daukazue? Pues menu oso gozoa aurten. Ja, aurten ondo, badaukagu ensalada, zero karrillerak, izozkia eta gero kafea, txupitoa, hori pixkat edateko ere. Orduan superpozik, bai ondo. Eta zenbat emakume elkartu zarete hemen gaurko egunean? Gaur 80, ez? Bai. 80 inguru normalean beti egun 80 horrelako kopurutxo bat, oseak oso pozik, bai. Bueno, harrera ona izaten du egun hau, eta, espero dut jaiak disfrutatzea eta egun berezi hau ere. Eta animatzen zaitugu etortzera. Bai, hori etorri besturte batean, aio, mila esker, agur.
detrás de ti no se pegue, a ti no se pegue. Ahí, si tú más adelante. Así sí, ¿eh? 1, 2, 3. Vale, yo lo tengo. Bueno, hemen Pablorekin gaude, ezta? Bai. Eta non gaude, ze hainbat bazkari daude burlatan gaurko egunean, hemen? Oraintxe bertan Euskal Herria Peñan gaude, eta urtero bezala sagardotegi egingo dugu. Eta ikusi dugu sagardotegi mobila dela, etortzen dira kanpotik. Kanpotik ez daki, bai, sagardotegi bilteria kontratatzen dugu urtero bezala, eta hemen kupela ez dakit ikusten den hortik, hortik hartzen dugu sardoa. Eta ona dago, Bai, goxoa. eta zer bazkaldu behar duzu, imaginatzen dut menu tipikoa. Bai, tortilla, chorizo, eta gero, edo karne edo peskau. Arraina ere dago? Bai, baitere arraina dago. Bueno. Eta gero zein da gaurko egunaren plana? Ez dago planik. Ni erraten duten bezala, me dejo llevar. Ole, baina badago egitarau bereziren bat, hemen Euskal Herria Peñan. Ez dakit ez dut ikusi programan, baina izango da egitararon bat. Bueno, disfrutatu gaurko eguna. Eskerrik asko. Azuri, aigur. Bikote, zuek zergatik aukeratu zu hemen Euskal Herria Peñara etortzea bazkaltzera? Pues urtero bezala kriston txuleta dagoelako. Menu eharra. Esan diat ere arraina dagoela. Bai, bueno, Aitor Sola etorriko da orain eta panga jango du. Ez, panga dago, ez, jatiko, panga. Bai. Zuek ez? Ez, gu txuleta da popular, bai. Bai, txuleta. Eta sagardoa, bai. Eta zer moduz dago sagardotegi biltaria, ongi dago? Kristona. Bai, oso ongi. Bai. Eta gero zein da gaurko plana, gaurko egitaragua? Ez daukagu ideiarik ez. Karro bat arratsaldean. Joango da hemendikan. Sugorritxoz nagunea bizitatu, eta gutxi gehiago. Lagunekin ondo pasatzea, tinto berano asko edatea eta hori. Bueno, disfrutatu eguna. Mila esker.
Bueno, guk hemen amaitzen dugu, bazkaria jarraituko dute, 3 bazkari ezagutu ditugu, 3ak super pinta ona eta asko disfrutatuko dute, zigur nago. Oraindik falta zaie eguna eta jaiak noski baietz, beraz, hemen utziko ditugu beraiek disfrutatzen eta guk hemen amaitzen dugu, bagoaz, agur! Elek berri eguzki panelen instalazioa, proiektu personalizatu, baimen eta diru laguntzen gestioa, amortizazio planen azterketa, ibilgailu elektrikoa kargatzeko puntuen instalazioa, finantziazio aukerak, Elek berri. Naturan egun batzuk pasa nahi, etorri hotel Baztanera, bista ederrak dituzten logeletan atseden hartu. Familiendako leku paregabea, igerilekua, parkea, jardin handiak. Etxeko maskota ere etorri daiteke. Gure erretegian prestatutako kalitatezko janaria dastatu. Arrozetan espezializatuak, bertan jateko edo kanpora eramateko. Kafetegian, plater kombinatuak, razioak, merenduak, denetatik dugu. Lasaitasun bila bazabiltza bizita gaitzazu. Erreserbak egiteko deitu 948 508 00 50 telefonora.